Gernika Lumoko udalak herriko nagusi guztiekin egiten duen modura 100 urte bete dituen Feliza Musatadi omendu du. Lore sorta ederra jaso du Felizak eta baita Gernika Lumoko oroigarri berezia Jose Mari Gorroño Gernika Lumoko alkatearen eskutik. Batez ere josten ibili da bizitza osoan Feliza Musatadi. Sorionak, Feliza. Felizetzen dut, neu gaztetxu xien nintxiniko, ez da. Baina gero, oin urte askotan, guztien izan dut, arratzaldetan, urte da manetzetik, urrien bizi da, nigandik urrien, eta lagunek joaten zan beti buelta bat emoten. Eta beti arpei alegriegaz. Da beti, bueno, agur, beti arpei alegrie. Da horrek postasun emoten deu. Da lehenkoan Bitor geztan duztan nien, bueno, amake dator neguen nintzen duz 100 urte. Ja bizitago nintzen lehendik, eta benetan ilusioan handien doztan. Da gaur benetan hau posik hemen, bera hartzeko zuekaz, eta opari txikitsu nintzeko. Bueno, nireko eta bene, hau plakatxue, da bene mintzen dugu, zeran gaur dan beran urte horrena, eta bueno, hauan zeu jagingo duzu nuen emini. Eta gero, hemen lora sortatxuet, eta, claro, lora zikuek, keixa guantetan deuelez, ze besti, azte beti badeko zuz, ganera leku askotan ez te behizten ukitzen. Eta zagon, bueno, lora batzuken bihuz, da, nipzot, rabiete politxe dala, da, zebretzako. Feliz, zertara dedikau zara? Zer egin dozu bizitzan, zertara dedikau zara? Josi. Txankaneri asko bai, txankaneri. Gero etzien bai, lehenengo etzien. Makine erosiztien, josteko eta esaz. Etzien, arboko bezin hori, parkak egin.